Euskal Herriko musika estena anitza bezain koloretsua da. Askotariko musika erak topa daitezke gurean, eta horien guztien artean reggae bandak ere badira. Arratiako MG banda da horietako bat, eta dagoeneko 15 urte daramatzate erritmo jamaikarrak gurean zabaltzen. Disko berria itzaki, zita egin dugu boskotearekin dimanduten entxegu lokalean. Askatasunaren kontra esana, ausartzen denak hitz egin dezala, hortarako aske balitz bezala, kateak askatzeko gai espada. Justizia, herriaren ahotsa falazia, handiagorik muntaiata, ustelaren usaina dariona, estatu honi. Amasua izeneko diskoa dute estudioko emaitzarik berriena. Azken urtean landutako 5 kantu berri dira, vinilo ederrean bilduta. Oindala exactamente urtebete inguru. Okurdu diakun, zeus errin behar gindule, kontzertu gitxi egiten gindu zen, eta, zeuselan talde aurrera atarateko edo behintzat guk erabiltzen dugun denporea aprobetxetako edo zeusetarako balio iziteko, besti batzuk egin gindu zen eta erabak egin duen grabetea. Eta ja urriatik abendura edo ibili ginen zaitan eta abendua inguruen amaieran grabo gindu zen abesti. Gehienak azkenengokoak, baina dau bat gondala eskaera moduen edo jenteak gustoko daukin dauen eta oso zarra dana, urte batzutekoz, eta hori besartu dugu, 50 gradu gitzan dana. Azkenengo epokakoak dire danak hori zinezik. Bai, de hecho ni pentsatu asmoa hori zala, horregaitik grabo gindun analogikoan, horregaitik grabo gindun modu horretan, eta horregaitik gure gindun disko labur beti zitea, ze eukin gindu zen ja 5 edo 6 abesti, danak, hildo antzekotik joango zirenak, zeuzelan, apurtxo tradizional hau, pausauago edo, eta, azken baten, honetan, garai hauetan oso, ez dakit merezidu dauen disko luze hau bat ataratea, abesti gehiago sartzeako edo dana alako. Eukin gindu zen 5-6 abesti. Vinilo bat eukin gindun pendiente ganera, egin gindun entre ceja y ceja, eta esan gindun, modu tradizionalea, reggae tradizionala, modu tradizional baten egiten guaz. Laster 15 urte beteko ditu MG bandak. Musikalki garapena egonda taldean, eta azken urte hauetan reggae tradizionala da taldearen oinarri nagusia. Evoluzio bat egonda hasiera batetik, da nik pentsat modu naturalenean, ganera, ez da izin ezer premeditau ez ezer. Gu hasi ginen apurtxuet esperimentetan, zetarako gai ginen, bakotxak urte pare bateroan gindun gure instrumentuen, 3-4 asko jota. Eta, esperimentazio horretatik sortzen da MG edo materia grisana. Eta hortik aurrera da norbera ezagututen joateko prozesu bet, non urterik urte zure lekue apurtxu bet topetan zoa zen, pausu. Eta ailegau gara, hasi ginen inkluso punk moduko estilo batzuk behikutan gindu zen, reggae, ska, holango historiatatik, joan gara posizionetan apurtxu bet reggae klasiko aura, ez dakit gure posibilidadeak direlata, edo gure guztu direlata, edo dana alakoa. Taldekideak direlata igual. Ziera baten, esan egoten naizerik, gero sartu ziren naizeak, horrek emoteotuz baliabide batzuk jau. Eta aprobetxetako horrik al máximo, eskabe bai bastante landu ginun, eta ritmoari nauak. Aizeak oso sexinio potente bat lortza heldu ginen. Eta azkenengo momentu honetan, flauta bateaz, gitarra bateaz, da gugaren bostakaz, egiten dugu musika pentseta dugu dala proposena. Nire ustez garai bakotxa behaukin dauz partaide desberdinepe bai, hasiera baten egon gintzen Aimar Dabiok, da, reggaea beti eukin dugu, beti gustuko izin dugu, da basea beti izin da reggaea. Aukin dugu zen partaideak, gitarrista desberdinek, haizeak egon dirizenean
erabili dugu aizeen errekurtsoa bai gauza diferenteak iteko, eskagea egiten ginen adibidez. Gero, Jon da hirugarren gitarrista dekogune, da sartu den bakotxa bere aportazioa ipini dau, beti ere hori reggae basea aukinde, ez? Da, azken baten beha da, igual kriterio kontu, bai. Ez gure buruen, guztuen inguruen be, kriterio bat sorduten zoaz, ja, jo que se, beti azten zara Euskal Herrien nor ez da hasi, ez, eskamunduen betagarri edo ez dakize holango taldeakaz, eta gero kontura duten zara horiak erat, baina atxua portxu txiki, ez txatxu guztetan hainbeste, ez dakit, guruzua portxu eta aldendu klitxe horretatik bai, eta ez dakit, pentsatu kriterio kontu ebe badala. Ba, eskara itxi, naizte errege aukinde base moduen, eskara itxi beste gauze batzuk sartxeako edo, aukin dugu influentzia handia, ez, Inigo Muguruzana, Muguruzana bai, ez? Baina ikuste igual Inigona proekiago, ez? Bai. Bueno, hortik apurrete lehenengo begiradak edo reggae munduan sartxeako, ez? Bueno, beti izin dire referente apurbet, ez? Da gero hortik, gero Marley, bai, ez? Gero hori ja bilakatu zen gure ginunein. Disko berria Bilboko Kantauri estudioetan grabatzen da, Xabier Urrutiko etxea eta Inigo Olabarri soinu teknikarien gidaritzapean. Modu analogikoan grabatzen dira kantuak, talde osoa batera joz estudioko kabinan. Bueno, bai, Xabi urte batzutan bai izin dugu bai akats taldeko baterie, da, claro, eska eta reggae bai apurete joten da originalez, Claro, ezagututen dau, ez? Bai, claro. Mundillo hori ezaguten dau. Eta, bueno, gauza horretarako oso dago begi eta belarri, desde luego gurea baino finaua zentzun horretan. Ez da limitetan estilora, igual bere gustuak dire garai batekoak, garai epoka horretakoak, eta reggae eta funk eta horrik, funk eta estilo horrik dire garai antzekoak, gustua bardinedeko. Hori da, musika baltza, ez? Zentzun hil horretatik da. Bueno, da Inigo Olabarri, bera Igorrestarra da, eta bere egunean etorri zen gugaz teknikari moduen, eta da kriston reggae bat. Eta etorri de gugez hainbeste bider, eseren truke, orduen horregaitik ipini dugu beti, taldeko partaide moduen, praktikamente. Beste bat da, ez da biri bastan dirurik onegaz, da puro amoral arte, beste modu. Esan duzun moduan, grabatu dugu era analogikoan, live moduan, hau da, guztiok bezera barruan sartuta eta batera joz. Orduan dena egon bar zen ondo, vamos. Osea, egin bar zen, gainera ez genukan egun asko egiteko, egin genuen grabaketa 3 egunetan, orduan ez genukan toma asko egiteko aukera. Xabi Urrutik hau da Kantauriko estudioak, bera oso frikia da, antzinako soinuaz pilo badaki horretaz. Orduan berak baditu horrelako mikro garai horretakoak, eta orduan probatu genitun batzuk. Eta egia da, nola guia egon ginela Amelingo beste kanta bat grabatzen, trintxeretatik, berak ere bazekien nire instrumentua ezagutzen zagoen, eta orduan egia da, soinu hori bilatzeko errezagoa izan zela. Adibidez, nire gitarra grabatzeko erabil genuen bere ampli bat zela Blackface baten replika, eta zen, soinu oso ona. Eta horrez gain bebai, analogiko eran grabatzeko zinta magnetikoaren kolor ematen duena, hori bebai. Egun 5 lagunek osatzen dute MG banda, eta taldekide bakoitzak bere funtzioa du taldean. Guztien artean sortzen da, egun MG bandaren unibertso musikala. Baina denporeagaz lortu dugu hori, eseni hasiera baten bajista estandar horretatik apurtxu kanpo geratu behar nintzen, nota asko jota eta ez da zer,
baina da lehen esan dutzuan evoluzioa, atzematen be hor dau. Bizarreketan idargo joten, praktikamente gure bizitza musikal guztie batera, ja esaguten gara, entzuten dugu praktikamente musika antzekoa, bardin espada antzekoa, eta hori de. Gure papela dugu oso argi, guk ez dugu nahi, ez dakit, nik frontman moduen, enaz ikusten nahiz da bezlari izin, beti emondotxegu importantzie, gitarrari, teklaueri, haizeari, beti egon gara hor, gu basea gara eta hor egon gara. Nirea da bitartekari zentzu askotan. Neskonexioa mundu guztionikaz ez dut esango azena huekoak betetan, baina honik itziten doztien margen apurtxu bet, horti sartzeanaz, musikalmente, eta gero esaten dutxi besteari bebai bitu, hemen deko zuen nire ganean proposamen bat egiteko zeu zer, atzera musikalmente hitz egin dut, hori. Igirri zen pilo bat etorri zanean Iban, seriotasun apurbet, eta zentsu gehau eroaten zauen pertsona gehiago. Agian gitarra izan, horrengo gitarra, dela agian pizka bat jazzari hurbilagoa den gitarra bat, edo soinu arinagoa esan dezakegu. Ezain rockeroa edo ezain gogorra. Baina hala ere, reggaez aparte, bai egiten dugu rockako estiloa bai lantzen dugu pizka bat, eta hori ikusten da soloetan adibidez, naiz eta ez diren solo oso gogorrak. Eta bueno, horrez gain bai daude solo esan dezakegu distorsio gabeko solo arinak, eta modu horretako soinu, beste soinua. Aurreko diskoan, Amelin diskoan, ni banengoen, beste trompeta eta saxoarekin batera, eta lehen esan duten bezala, bai, sekzio bat gine, eta orduan balabide gehiago alduzu, edo lekuak, aiztea badaoz, hemen. Eta nire oaingo papera bada, ezberdina da pizka akompainamiento edo ahotsari batez belaguntza mon, edo akompainatu eta gero jokuak edo teklatugaz edo gitarragaz, baina bai, izan da moldatu eta hori. Nik ere jotzen dut saxoa, baina banaiz flautista aktivista edo beti da flauta, baina orduan estilo askotan eska musikan, eska ere jo dudala eta han berez ez dela musikatesna egokia eska gaiteko eta orduan horregatik esaten dut flauta aktivista. Eta nik uste dut badaukala bere lekua flauta ere, badauka sola egiteko momentua eta baina egia da moldatzeko lana izan dudala eta disko honekin hasi naizela koro lana horiek egiten eta hortze da. Nik esan behar dut, zuri fitxa bihatzule flautista moduen, saxofonista moduen, Gero saxoa jo badozu izin da, zu gure izin dozu lehko. Bai, arrazoia. Akordetan zara, egoan giroaz. Akordetan zara, denbora hartaz. Buruen aldeko zu, jentean beroa. Akordetan zara, edo aiztu jatzu. Ez daulekurik ideientzako, osea preparau argazkirako, esan beharrak esaten den, karakterea kontatzen den. Bizkaiko arratia bailaratik dator taldea, eta arratia berak garrantzi handia du taldearen bizieran. Kantuen letrak zorok egiten ditu, eta taldekideen egunerokotasuna islatzen dute. Bai, letretan desde luego, bai. Ni eske ez dakit esan... Hizkuntzan be, bai. Hizkuntza batzuetan batueraz egiten dugu, inoz erderaz behin dugu, baina arratieraz be, bai, hor... Bai, eske atzen baten... Nahizte batuera asko erabili, nik letratan eta erabiltzen dut, gauzetiren moduen, baina askotan etxatan naturaliten. Eta... ez dakit, naturalidade hori topetan edo nik arratieraz egiten dut. Eta aparte,
Gozakena agertu behiuk. Gozakena agertu behiuk. Esan gure arratikoak gara, arratistarrak gara, eta ni desde luego garro nau. Orduen zer hobeto hori erakustea baino. Arratien ez teko lan reggae saletasun handirik ez, beha, bueno, hor gauz gu, badara guz ja 14 urte. Dimen, ni dimekoa naz, da heavy metala beti, dimen beti izinde edo fuerte, ez? Reggaea geratu hor, garapur bete un poco bichos raros. Arratialdean. Nik beti pentsau dut, jenteak zure proiektuen sinistu aliziteko, zuk zeu sinistu behar dozule, bentsat espresau gure dozune. Nik aldo hazin urtean 1.000.000 bat letra eta 1.000.000 batetik erdi baino gehiago paperontzire doaz, ez toaz sigin zuten. Osea, nik aldot esan, bueno, kantauko dut gai bati buruz. Baina benetan ez dakit, ez tozte ezer zorrarazten barruen edo dana alako. Eta nire letra guztiek doaz apurtxuet bide horretatik. Zeu zer zorrarazi behar dozti, baina ja ez, esan nahi aldetik bai, obviamente. Esan nahi aldetik eta esan gure dodana da hori dana. Baina fonetikamente be zeu zer esan behar dozta. Hau da, lehenengo musika egiten dut. Edo egiten dugu, ez? Base bat, edo melodia bat, edo zeu zer. Eta horrek zer ekarten dozten burure, be bai, asko egiten dut kontuten. Jo, abestie alaitasunez beteta badau, portxuet zeu zer tal, adibidez Garagardoan, ibili ginen, ez? Bilboko salida bat edo dana alako. Beste ez dakit, akorde menorrak badauz gehien bat, portxuet sakonagoa edo, baina beti ukin badauz zeu zer niri gustau barri ziteko, eta nik sinistuteko kontando dana, nik ezin dut esan ez dakit. Ez dakit zer herri aldetan pastana ez dakit zer bakin hor, ez dakit danean. Bakarrik ikusi dolako teleberrin albiste bat eta ez, osea, hortik ezin ez jo. Vinilo formatoan kaleratzen da Masua diskoa, Amaratz markako vinilo ederrean. Azala, kolore biziz jantzia dator. Ba, ez da, uste denok hori buruan genukala edo amaitz bat izango zela gure vinilo bat eukitzea, ez da. Ja, josela ametsa, vinilo bat eukitzea. Bueno, oie... Ez da izin engatxa, ez, baina, bai, eske viniloana da, ez, etorri jaku de repente, arratien de repente, baina badalo ja denporea. Viniloan fiebre hau, ez, de repente etorri de viniloa, eta de repente dano bihurtu gara erdi hipsterrak, zentzun horretan, eta zan, jode, osea, nabil erosten ni reggae diskoak viniloatan, erika bai, da bazte friki zentzun horretan, ez dakit jon ez tegotiari pez. Eta de repente hasean, segaitik ukesteko vinilo bat, ez? Jenteak akataratzen dauz reedizinioak viniloatan. Osea, ez dauzenak graute horretarako. Gu guazen diten, beren berei. Guazen eta analogikoan, guazen tal, zeukin dira soinu sarra, gero viniloan soinue. Hortik dator dana. Eta 10 pulgada ez dela ere oso formatu ohikoa? Bai, ni hori izin zen un poco de rebote. Bueno, baina... Iraupena dela eta gero jentak erostean, jo, que formato más cuco. Claro, está todo pensado. Bai, diseinu aldetik monak egin zuen, eta bizena? Mona Westman. Berak egin zuen eta artelanean ere eskuz eginda dago. Eta orduan hori borobiltzen du ideia hori analogikoa eta... Bai, egi da, eta gero zuen historia guzti hori esan zeu zer premeditau, de hecho, egin ginduzen abestiek eta grabetan ibili ginen pentsetan zelan gehitu diskoari, eta abesti baten titulua Masua izanik, ibili ginen pentsetan, jo, Masua egon alda ondo, berak representan dauena dala eta baso bat erre behar da, edo zeu zer erre behar da, edo ustelduta dauena erre behar da, barrieri pasoa emoteko, MGen historia be hori da, ditzako da lan borobil bet, zentzun horretan. Bai modu artisau baten inde dauelako portada eta hori, eta bai esan nahi bat dekolako. Euskal Herrian betidanik izan dira reggae bandak, baino azken urtauetan gora datorren mugimendua da. Talde eta egitasmo berriak sortzen ari dira, eta lego reggae edo txapel reggae bezalako jaialdi interesgarriak ere badira. Guk bietan jo dugu, de hecho, txapel reggaean jo gindunean izin zen kriston esperientzia bat, baina legorretako izin zen brutala. Legorretan egon zen frontoia, baina bete-beteta eta jentea goien, izin brutala.
eta reggae estena bat Euskal Herrien, obviamente dauela. Igual ondino ez da bihurtu zeuser mainstream edo holango zeuser, baina dau pilo bat. Batez be, gaur egun modan dauen reggae, hip-hop, rollo hori dau oso sartute, de hecho rap eta hip-hop mugimendu hori oso edatute dau, ja gazteen artean eta pilo bat. Baina hori, Bilbon adibidez, Pantxekoak dauz, Pantx Recordsekoak dauz, horrik dabizela, Jamaikar musika oldie horren babesle sutsuek, eta esako izan duzenak, Iruñarria Jamaika Klas eta historiarik. Así que estena bat badau, ez dakit norainokoa, reggae hip-hop hori dau en auge total, eta bestea, ikusiko da ber nora egiten dan, desde luego, eskabidean moduko taldeak eta ikusten gabizenak hortik oso ondo egiten daurien taldeak dire, eta kontzertu ugaridek izanak, eta jode, ez dakit, postu egiten gaitu. Dana dela, ondino faltetan jaku, ez dakit, Euskal Herriko edabide printzipalatan igual eurin kantaren baten txutea, edo holango historia bat ondino ez tala aiegau, baina, ez dakit, igual arratien moduen, horra beha jauko da, berandu. Nondik datozen beti, leku beretik, Diskoa kalean eta oraingoz kontzertuak emateko erreztasunik gabe, taldeak helburu bakar bat du, aurrera egin eta musikaz gozatzen jarraitzea. Helburue, nirea desde luego, segidu alizitea. Zeu zelan, kontzertu eto zela, hobeto. Ez da zela, bueno. Grabau aldogule zeu zer, debuta. Osea, segidutea. Nik azken baten, letrak eta idea asko nik ekarri doda. Orduen, eukitea nik aukera bat adibidez, nik buruen dekodan idea hori, eta ez nipakarrik, besteok be ekarri dauriz ideak, baina konstientenaz igual ni nazela bastante txaposoa horregaz, eta eukitea idea bat, eta alizitea idea horreri forma emon, eta abesti kompleto bihurtu, hori da lujo bat. Eta geha ondino, gure taldea danean sentimo bat pesiri bazten ez dauen talde bat, konzertu bizioten dauen talde bat, gara oso talde oso sume bat gara. Eta alan dabe aurrera segidu alizitea, eta hori, esan dutzu da zen ideiak. Aurrera tara alizitea, nitxako da, lujo bat.